Kaixo guztioi, gaurkoan Uztailaren 12ko hauteskundei begirako elkarrizketen errondari amaiera emango diogu eta horretarako gurekin daukagu EAJ-ko Gipuzkoako zerrendaburu Bakartxo Tejeria, ongi etorri Tejeria andrea. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, kanpainaren azkeneko txampan sartuta gaude, kanpaina atipikoa izaten ari da, pairatzen dugun pandemiaren gatik, eta lehenik eta behin, balantze bat eskatu nahiko nizuke, eta bestetik, zergatik direnen garrantzitsuak igandentako bozak. Bueno, balantzea positiboa da, egia da, ba, atipikoa dela, ez? Beste kanpaina normalian antzekoak izaten dira, eta urten, ba, bueno, egoera pandemione bultzatuta beste egoera baten gaude, ez? Eta, bueno, gauzak egite dituzu beste modu batea. Berdina, baino beste modu batea, ez? Eta nik uste, bueno, gehien falta motatzen dena urbiltze ezin hori edo gerturatzea, jazen zu propaganda banatu, gerturatu, entzun, bueno, ba, gauz horiek ez daude, baina gainerako gauzak egin ditugu, eta nolala, ba, bueno, saiatzen gera bakoitzak, ez bere mezua joten den lekuan ematen. Garrantzia, ba, hauteskunde hauek garrantzi handia daukat, ez? Alde batetik, ba, bueno, legebiltzarra tokatu egiten da, eta hauteskundeak egin behar zian, eta bueno, ba, demokrazian tokatu egiten da, ez? Laurtetik laurtea berritu behar da, eta herriari itzaman behar zaio, ba, bakoitza gure lekuan, ez? Baloratzeko edo balioan jartzeko egin dugun lana, eta bueno, bakoitza bere lekuan jartzeko, ez? Eta orain, ba, bueno, pandemia honek erdi erditik harrapatu gaitun honetan, ba, nik uste eta askoz garrantzitsua dela, ze azken batean hemen Euskadiren etorkizuna dago jokoan, ez? Herri hau altxa beharra dago, ze uste genuna baino kolokango gelditu gara, izugarria izan darako pandemia honek eraso duena, eta benetan oso garrantzitsua da, ba, bueno, instituzio sendo batzuk egitzea eta bozkatzea jotea, ez? Bai, izurriak bertan jarraitzen du eta aste honetan Ordizin eta Goierrin ba izandako fokoak ba bueno, kezka eragin du. Hala da, bai. A ber, nik uste dut ez dela izan zerbait ustez genuna, ze abisatuta zegoen, ez? Ez bakarrikan hemen bezileko guztietan badakigu birusa hor dagola, esan da esan aizien autoritateak, ez? Birusa hor dago, birusa jarraitzen du, ez dakigure nola joko du, nora joko du. Eta, bueno, ba, nik uste relaxatu inalare bai, pixkat jendea, ez? Hasieran, nineu, esan dezaket, ez? Hasieran, beldur asko daukazu, gero beldur hori gutxitzen dijoa, egia da virusarekin bizitzen jakin behar degula, ez? Eta, bueno, ba, genekin horrelako brote batzuk eta izango ziala, eta ez da, hau bakarra izango, gehiagore izango dira, baina egia da, bueno, hemen dago virusa eta jakin behar degula bizitzen. Ekin behar deguna da, ba, kontrolatu, ez? Dakigunean, nunbait zerbait dagoela edo brote txiki bat, edo ondia isogoa, edo dagoen lekuan, hori kontrolatu behar da, hori saiestu behar da, gehiagora joan dadin, ez? Trazabilidadearen kontua. Eta, bueno, nik ustez, oso ondo erreakzio oso ona izan dela, ez? Ordiziko kasuan, jakinda, eta berehala neurriak hartu dira, ba, horren kutsadore hori zabaldu ez dadin. Ze badakigu denok virusoiz ze azkar zabaltzen den. Zentzu horretan, Ordizian gertotzen arienak izan dezake, nolabaiteko eraginik igandean Ordizian edo Goierrin hauteskundeak ez egiteko, edo bestelako formularen bat albidetzeko? Bueno, nik uste, junta elektorala da ardura duen, eta junta elektoralak aztertu beharko du egoera, eta junta elektoralak hartu beharko du erabaki bat. Nidak edala bentsat ez gaude momentu horretan, eta neurriak hartu beharko dira, eta erabaki batzuk hartu beharko dira, eta erten bede batzuk, baina, bueno, hauteskundak ez egitearen atarian ez gaude, ez detuzte bintza gaudenik, ez? Baina ala eta guztiz ere, junta elektoralei utzi beharko zaio aztertzen, eta daukan informazioen arabera, ba, esan dezala, beak zer den egokiena. Hore, ikusiko dugu zintzu dien datuak eta hurrengo orduetako bilakaera. Erronkei helduko diegu eta kanpainan zehar asko hitz egiten ari gara, politika industrialaz, zerbitzu publikoetaz eta neurri txikiago baten autogobernuaz, eta hori dira jendarte moduan izan ditzakegun erronka nagusienak. Baina horrekin batera, badago kako oso importante bat, berdintasunarena dena, eta bereziki horren kontra egiten duen indarkeria matxistarena, eta ba, tarteka, eta zoritxar espetikoki egunero azaldatzen gaituna, eta azken orduetan, ba, Basauriko kasuarekin, eta Eibarren gertatutakoarekin, gainera ikusitako eta zabaldutako irudi lazgarri horiekin, ba, azaldatzen gaituztenak, eta jendarte moduan, ba, erronka hori lehen lerrorak hartza dutenak. Hori dudi gabe, berdintasuna oinarria da, ez? Gizon emakumeak berdina bagara, eta ulertzen balima da hola,
ba, horrelako gauzak ez liake gertatuko, ez da, ezken finean erruan hori xe dago, ez, desberdintasun hori, bata bestearekiko daukan gailentze hori, ez, izugarria da, gertatzen direnak eta gertatu dena, ezken bi kasoiek aipatu duzun moduan, ez, on, hori da, bueno, eskuartean dakagun lakra eta horri aurre egin behar zaio, ez, eta are gehiago, ba, bueno, asaldatzen zaitu hain gazte, ez, hain edade gaztea, hain gazte jendea, bueno, horrelako egoera baten bilduta egoten da nik, ez, ez da, izugarria da, orduan, hezkuntza behar beharrezkoa da, ez, txiki-txikitatik, ulertu arazi behar da berdinak gala, emakumeak eta gizona berdinak gala, eta, bueno, neurriak hartu behar dira, eta hala da, gure konpromisoetan eta gure programan baditugu horretarako neurriak eta euneko gitamar laguntzak eta baditugu horrekin bukatu dezagun, ez? Eta espero dut egun batean amaitzea ze horrela ezin da jarraitu. Programa aipatu duzu, programa barne biltzen da, Euskadi zutik lemapean. Nola, zein da formula oraingoan berriro ere herri hau zutitzeko? Bueno, lehenengo zutik jarriko gea eta hori da behintzat, ez? Gure borondatea, modelo badaukagu, konpromisoa baditugu eta erronkak eta zehaztuta egingo dena, ez? Garbi dago, bueno, gauza asko daude egiteko eta egin behar da, horretarako da programa sendoa. Baina badaude ardatz batzuk behar-beharrezkoai, ez? Aurre egin behar zaienak eta hori da alde batetik zerbitzu publiko sendo batzuk izatea, ez? Osasuna, hezkuntza, politika sozialak sendo batzuk izaten jarraitzea, ze ikusi da horrelako egoera limite baten egon gera eta bate daki, ez? Aurrerantzean ere nola egongo garen, ba beharrezkoa da sendoak izatea erantzuteko eta ikusi dugu ba orain artekoarekin erantzun dala, baino jarraitu behar degula horretan, ez? Eta gero beste ardatz garrantzitsua ba ekonomia bera da, ez? Ekonomia suspertu beharra daukagu, enplegua galdu dugun enplegua berriro errekuperatu eta berria sortu kalitatekoa, ze horrek ekarriko bai du bueno, berriro ere jendea bueltan lanean eta dignitatearekin aurrera ateratzea, ez? Biak uztartu behar da, garbi dago. Denak atera behar dugu, inorreztatzen utzi behar, eta, bueno, formulak horik izango dira aurrera jotzeko, ez? Eta enplegua sortzeko zintzuk izango dira? Guretzako industria da elementu garrantzitsua. Guretzako uste dugulako motorea dela edo traktorea dela, ez? Gainentzeko sektore guztiak mugitzeko, beraz, industri fuerte bat, gurea industria da, gu industriala gara, ez? Izatez, herri bezala, beraz, hori zaindu behar dugu, eta hor, inbertsio egin behar da, horrek beste guztiak, gainerako sektoreak mugiditzan, ez? Gaina, eginda bestetan eta egingo da dudik gabe. Baik, kasu horretan, aipatu zuen, industria euneko 40 eramatea berrirore. Bai, industria moderno bat, industria eguneratu bat, eta gaina sinisten dugu, guk salbatu gaituena industria izan da, zemen sortu inbar da, ekonomia berpiztu behar da, dirua behar dugu, beste zerbitzu publikoiek sendo eukiditzak egun, eta bueno, gure irutzen zaigu hori ardatza dela. Horrek mugituko bai ditu gainerako sektore guztiak, eta bueno, hortan jarriko dugu, gure industria oso punteroa da, oso aurreratua da, beste herrialdekin konparatzen da, eta arago joan nahi dugu, ez? Eta bueno, vanguardia izan nahi dugu gai horietan. Zentzu horretan, transizio ekologikoa eta berlokalizazioa izan daitezke gakoetako batzuk? Dudi gabe, ez? Transizio ekologikoa garrantzitsua da, eta benetan behar bada hainbeste garrantzi eman ez dioguna, baina ja konturatu garena, ez? Bueno, aditu bati entzuten dio, ez? Zerbait aurreratu duz, konturatu gara hori garrantzitsua dela. Eta askotan, bueno, pedagogia bat ere behar da, puntu horretara iritsi behar da, iritsi ga, eta horrek ekarriko du, ba, bueno, lan berdea, ekarriko du, eta hortan inbertsio, baina ez da zerotik astegean zerbait hori ere esan behar da. Aspalditik hasita dagoen bide bada eta horretan jarraitu behar da. Baina, bueno, nik uste jendea askoz gehiago kontzientziatuta dagoela eta horrek ere lanak erreztu egiten ditu. Bai, ekonomia berdea aipatu zu eta gurean garrantzi handia duen sektorea automozioarena da. Bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den, ze horre badaude ere elementu batzuk mantendu egin behar direnak. Eta nola garatuko da transizio hori? Bueno, ba, demora beharko da, ez? Eta uztartu beharko da egoera dagoena, egoera berriekin, ez? Orduan, horrek ere bere transizioa, ze kontutan eduki behar da, bueno, jende asko dagoela lanean,
eta egun batetik bestea gauzak ezin dira aldatu. Gauza bada nahi izatea eta nora iritsi nahi dugun, baina horretarako ere bai bide bat jarri behar da. Eta bide horretan gauzak poliki poliki egin behar da, baina sendo. Gauzak denok elkarrekin egiteko. Eta, bueno, ba, konfiantza auki behar da, gobernuak asmatuko du hori hori ondo egiten eta bueno ba lanpostuak eta galdu beharrean lanpostu gehiago sortzen, ez? Eta horretan mugitu beharra, baina bueno, bere denbora behar du. Egun batetik bestea ondo dago esatea nahi dugu hau eta ez izan berria errealistak eta egin aldeguna. Eta zentzu horretan lehenengo ondo baloratu behar da dagoena eta nora iritsi nahi dugun. Eta horren bide horretan ba neurri egokiak jarri, ez? Ekonomia berdea aipatuta, horren baitan hondakinen kudeaketak ere berebiziko garrantzia du. Izugarria. Baina hondakinen kudeaketan azkeneko urtea, baina estenen ez azkeneko 20 urteetan izugarria aurreatu da hondakinen kudeaketan. Hasi kontutan eduki besteik ez daukagu nola ateratzen genuen, basura edozein zaborra edozein modutan eta aldiz orain ba bueno kontzientzi badago eta gero eta gehiago berziklatzen da eta nik uste gaina ni beti esan dut, ez ni beti izan naiz berziklatzearen aldekoa, ez orain, ez aspalditik horren aldekoa izan naiz eta gaina oso erresa dela egitea, ez? Neurria dauzkagu, bidea dauzkagu, baliabidea dauzkagu eta egin behar da. Eta hori asko aurreratu da. Gehiago egin behar da, dudi gabe. Baina askotan pedagogia kontua da. Ze aukerak eta baliabideak eskuan ditugu. Bakoitzak beraldetikan jartzea da, ez? Dena batea botagarrian, baina bueno, etxetako basurekin egia da hondakinak izugarri produzitzen direla herri honetan eta arazoa da, dudi gabe. Baina, bueno, jarraitu behar da, berziklapena da, gure erronketakoa, noski baiet. Zaldibarren gertatutakoak desgaztea ere egingo dio, EAJ-ari? Aber, Zaldibarren gertatu dana, ez da aztu behar enpresa pribatu bat dela. Eta enpresa pribatu balima da, enpresa pribatu horrek kudeatu behar du hori, eta sortu duena, eta bere egunerokotasunak sortu duen eragin hori. Gobernua bertan dago, subsidiarioki, behin eta berriz esan da, enpresak egiten ez duena egiten ari dalako. Lehentasuna, ba bueno, bi pertsona, zabor artean dauden bi pertsonoien bilaketa, aurkitzea eta bere familiei ematea, eta ondoren, antzona guzti hori, ba ondo apuntalatua eta ondo jartzea. Baina gobernuari ez dauka zergatikan kontua pasa beharrik. Gobernuak egin du ondo, oso ondo koordinatuta, aldun guztia egoera larri horretan. Baina ez dago aztu behar, enpresa pribatu dela, ze badirudi, norbaitek adierazi nahi duela hori gobernuaren historia bazala. Ez, hori enpresa pribatu da, gobernua hor dago, enpresa egiten ez duena egiten. Ikusiko dugu, zer... Eta badago, gaina ikerketa badago martxan, jakiteko ze gertatu dan. Eta ze gertatu dan, jakiten danean, ekiditeko aurrerantzean horrelako ikertatu ez dadin. Baina zaborrak sortu iten ditugu, ez dago aztu behar. Sortu iten ditugu denok eta asko gaina. Hori ere konstiente izan behar geha. Bai, aipatu dugu zerbitzu publikoen garrantzia nolakoa izan den eta izan behar duen. Zentzu horretan osasungintzarako zentzu dira EAJ-ak planteatzen dituen proposamenak? Ba, bira, osasungintza hasteko esan behar da oso ondo erantzun duela pandemia egoera limite honetan. Oso ondo erantzun du. Eta ondo erantzun du urte asko, dekada, aspaldiko urteetako kudeak eta on bat egin delako eta urte askotan inbertsio egokiak izan direlako. Urtero, aurrekontua goraka joan da. Kontuik bestik ez dago, alderatzen bakia beste edozein erkidegokin, Madrilekin adibidez, 600 € pertsonako gehiago inbertitzen da. Beraz, osasun sistema oso egokia eta oso sendoa daukagu eta eukidegu. Eta are gehiago, profesional oso onaz osatua dagona. Eta guztiak egin dute pandemia aurrera edo egoera limite horretan erantzutea. Horrek ez du esan nahi, hobetu beharreztanik. Beti gaude hobetzeko eta erakutsi ditu ere aulezi batzuk badauzkala. Hori erantzun behar zaio. Gure programan zer dago? Bueno, hasteko plantilla strukturala gehitu behar da. Oposizioak egongo dira eta 4.000 pertsona gehiagoren aukera izango da. Lehen arretan, 400 pertsona gehiago kontratatu eta jartzeko aukera izango da. Inbertsioak jarraitu egin behar da. Ikerketa jarraitu egin behar da egiten, ze azkenean hori da, ez? Horrek posibilitatzen zaitu lehen lerroan egotea, ez? Aurretikan datorren nahi aurre egitea. Egia da, erosketak, materiala, horrek ere eukidu bere
bere ezintasuna eukidu. Ikusi dugu, menpekotasun izugarria daukagula, beste lurralde batzurekin. Ze, momentu batean, denok, berdina, erosi nahian ibili geanean, ba, ezinezkoa izan da. Ez egon denantzako, beraz ezinezkoa izan da. Baina gila da, hemen arna sartzeko aparatu bat da, inorri ez zaio falta izan. Orduan, bueno, Osakidetza ja lanian ari da, erosketa zentralizatzeko sistema bat abian edo bidean jartzeko. Bueno, ba, gauza hori denak hor egongo dira eta egin beharko dira. Eta behar bada, ba, kudeaketan aurrera zoazen heinean, aulezi gehiago topatuko dira, baina bueno, horretarako gaude ez, gauzak ondo egin eta aulezia dagoen lekuaretan ba, behar dan bezala jarduteko, eta hori izango da helburua, ez? Horretan jarraituko da, baina Osakidetzak eta sistema, osasun sistemak oso ondo erantzun du. Oso ondo erantzun du eta arro egotekoa da. Zerbitzu publikoen beste zutabe bat, hezkuntzarena da? Hezkuntza erronka izugarria izango da, ez? Kursuaren buelta bereziki, ez? Ea nola bueltatzen gara, negia da, hiru estenatokitan egon gaitezkela, edo estenatoki denok klasera, aur guztia klasera bidaliko ditugu, ez dagolako ezer, eta espero dugu horrela izatea. Gertaliteke justu kontrakoa, denak etxean egon behar izatea, egoera larritu delako, edo erdibideko bat, ez? Presentziala eta etxetik egiteko. Bueno, ez dakigu, irailean nola zegoretan ohiko den. Garbi dagona da, teknologia oso garrantzitsua dela, ze, bueno, nik aitortzen du, ni baditut aurrak eta txikiak eskolan da, ikastolan dabiltzanak, beraz, oso ondo jarraitu ahal izan dute, oso ondo jarraitu dute egunerokotasun horretan, ez? Eta ikastolak ba erantzun du. Erronka hori da, denei iristea, denak eukitzea medio teknologikoak horrelako egora baten ba aurre egiteko eta inork ez galtzea ez da klase egun bat, ez? Orduan, bueno, ba ikusi behar zein den egoera, ojala denok klasera bihali alizatea, ze denontzako dalako gura ikaslentzat, irakaslentzat, gurasoentzat, denontzako ona eta horrek esango du egoera on baten gaudela, ez? Eta hemendik gaina, bueno, ba nere eskerrona irakaslego guztiari egin duten lan izugarriagatik, ez, gure aurrak ba egoera larri horretan jarraitu izateko kursua eta amaitu ondo amaitzeko kursua, ez? Tamaina handiko erronketaz ari gara, inbertsioak behar dituztenak, eta zentzu horretan, batetik, jakin badakigu, aldundietan errekaudazioa erori ingo dela, hori evidentea. Nola ingo zaio aurre horri alderdi batzuk, zergen inguruko eztabaida irekitzea planteatzen dute, beste batzuk zorra eta Europako funtzen bitartez ba, diru sarrerak lortzea planteatzen dute, nola egin ahal izango da hori? Bueno, guk esan dugu, egia da, diru sarrerak urrituko dira, izugarri gutxituko dira, eta beharrak izugarriak izango dira. Orain arte baino, askoz handiagoak. Baino, erantzun behar dienak eta aurre egin behar zaienak. Guk esan dugu, ez dago murrizketarik egingo, eta ez ditugu zergak igoko. Kontutan izanik ere, aurreko zerga aldaketak edo zerga aldaketak oraindik sikera baloratura egin gabe daude, beraz hori ez da zerga aldaketak ez dira egingo. Zer egingo dugu? Bueno, ba zorpetu ingo gera. Egia da, gure defizita 0 eduki dugula 17tik eta gure zorpetzea txikia da. Osea, kontutan izanik eta ja eskarmentu bat ere badegu eta badakigu hemen krisiak zirkulo bizioso badiala. Gaur krisian gaude, krisitik ateratzea, baina badakizu berriro ere urte batzutara bueltan krisi bat etorriko dala, ez? Azken batean hori horrela da. Batzu joeten dira, baina beste batzuk egoera desberdinagatik aurreko eduki gendun eta guain beste egoera beste arrazoi batik, baina krisiak azkenean berdin eragiten du, ez? Orduan, bueno, zentzu horretan oso bueno, aurreztu dugu. Kontuak oso txukun eraman dira Jaurlaritzan, beraz gaitasuna daka Jaurlaritzak zorpetzeko eta hori egingo da. Erremanenteak kontutan dauden erremanenteak ere kontutan izan, Europatik datozen fondoak, Espainitik datozen fondoak ere hor egongo dira, bat diru hor guzti horrekin egin beharko dena da aurrekontu egoki bat. Aurrekontu egoki batzuk non ba beharrak dauden beharra ez orain arte egin dugun egiteko baizik eta dauden beharrai ondo erantzuteko, ez? Eta bueno, hori izango da lehen lanetako bat gobernuak egin beharko duena. Bai, gobernua osatu ingo da, uztailaren 13tik aurrera, 12a heldu behar da, eta 12ra behira EAJak bere buruari jarritako erronka herrialde bakoitzean eserleku bat igotzea.
Bai, hori da gure erronka, eta horrela izatea nahiko genuke, ez? Ze horrek, bueno, adieraziko du orain arteko egindako guztiak, egindako lanak eta egindako ba, sakrifizio guztiak eta ba, ondo eginak izan diela, ez? Azkenian jendearen eskutan, jendeak baloratu behar du, ez? Egindakoa, eta bueno, hori da gure erronka, eta hitz egingo dugu igandean, maitzak eta gero, baino, bueno, hortan hori da gure erronka. Behin eta berriz errepikatu duzue gobernu sendo bat eratu egin behar dela. Orain arte, bai Jaurlaritzan, bai bestelako instituzioetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan Alderdi Sozialistarekin akordioa indarrean dago. Zentzu horretan, zen horako balorazioa egiten duzu, eta bigarrenik, Uztailaren 13tik aurrera ere, kasuntan Jaurlaritzari dagokionen baleko formula izango da? Bueno, lehenengo balorazioa positiboa ez, egokia izan da, desberdintasunak daude gauza bat dian bezala, baina, bueno, hasieratik programa bat izten balima zu eta dituzun desberdintasunek argi eta garbi jartzen balima dituzu, horrek ere gauzak errezten du. Baina gure desberdintasunarekin edo pentsatzeko modu desberdinekin, ala ere, ba, bueno, egokia izan da azken laurteko jarduna edo gobernuko kideekin eman dugun, eduki dugun harremana. Aurrera begira, bueno, lehenengo hauteskundeak 12an, esan dezun bezala, hauteskunde gauen emaitzak zeintzu diran ondo ikusi, eta horren arabera, ba, hasiko gara pentsatzen, ez, ze paktu dian egokiak, o ze paktu egin behar den egia da, gehiengo absoluturik ez dela izan herri honetan, eta ez da izango goengoan ere, orduan beharrezkoak izango dira paktuak. Egia da, gobernu sendo bat behar beharrezkoa da, legebiltzar sendo bat beharrezkoa da, ze erabaki hartu egin beharko dira, eta horrek, sendotasun horrek asko errezten du, ez. Programa jarri beharko dira mai baten gainean, programa berriro ere kontrastatu, eta ikusi zer emango dan. Ze paktu emango den? Bueno, ez dakit ikusi beharko da gero, ez? Politikan gauza bat esaten duzu, gero beste bat izaten da, ordu nahiago denik ez errez izan. Baina, bueno, egia da, badaude alderdi batzuk, ba, kritika konstante baten daudenak eta zailtzen dutenak, ez? Ondorengo paktuak, baina ikusi behar da zer ematen duen horrek. Bai, urrengo gobernuak ere, bai gainean izango ditu, aurreko legegintzalditik datozen karpeta batzuk. Eta horien artean, nolait ez terren potoloenetako bat autogobernuaren, da? Posibili izango da, legegintzaldi honetan, estatus berriaren inguruko korapilo hori askatzea? Bueno, ba, nik uste erronketako bat dala hori, ez? Egia da, ez aurreko legaldi, baizik aurrekoti datorren, aurreko legealdian ja lanean hasi ginean, eta lan asko eginda, bi legealdietan lan asko eginda. Horrelako gauza bat, ba benetan oso garrantzitsua da gure herriarentzat, oso beharrezkoa, eta gauzak sendo eta ondo egin behar diaz, eta bueno, ba, bi legealdi pasa ditugu horretan lanean. Momentu honetan, bueno, printzipio eta printzipio batzuk badaude ja mai gainean onartuta, adituen testuak ere hor dago, ez dago akordioa, boto partikularrak ere hor daude, momentuz ez dago akordio bat, baina urrengo legealdia hori izan behar du, ez, alderdien arteko adostasun zabal bat posible bada, zenbat eta zabalagoa hobeto, baina akordioetara iritsi behar da, ze herri honek behar du, ez, bere borondatea eguneratu behar du, eta, bueno, lehenengo ditugun kompetentziak estatutua garatu, eta bete, egia da, kronograma bat, kalendario bat badagola, baina, bueno, berandu, 40 urtea onartu zenetik, ez, eta horiek guriak direnak, guriak direnak kompetentziak guk gestionatu behar genituzke aspalditik, ezin da itxoin egoera, behar egoera baten Espainian guriak, ez, aurrekontu bat, hori eskumen batzuk pasatzeko ze gurea dira, eta hori hasieratik horrela hitzartu zen, eta ondoren, ba, bueno, beste jauzi bat eman behar da, ez, eguneratu behar da, gauza asko daude estatutu horrek ez dauzkanak, behar ditugu eskumen kompetentzi guztia, ba, gure hizkuntza, gure kultura, gure zerbitzu publikoak, gure egunerokotasuna aurrea ateratzeko, emateko, eta beharrezkoa dira, eta horiek barneratu behar ditugu. Gure nahia, akordio bat izatea, aldebikotasun harreman bat izatea, errespetutik, eta, bueno, sistema konfederal itxureko bat, eta, bueno, erabakitzeko eskubidea izango duguna, ba, bakoitzak herritarrak erabakitzeko zer nahi dugun izan, ez? Eta zer, ez gaude gaurko bakarrik askorako gaude hemen, eta zer izan nahi dugun, ez? Ez da hain zaila, baina gero akordiotera iristea, ba, bueno, kosta egiten da. Beraz, hortan jarraituko, hortan lan ingo dugu.
Hori bertan, baina aipatutako aldebikotasun horretan badago beste interlokutore bat, Madrilen dagoena. Zentzu horretan, Madriletik datozkigun berri batzuk edo tendentzia batzuk hobesan da, neko berzentralizatzaia dira eta izan dira pandemian zehar. Ez pandemian. Aurrez horretzik. Joera hori beti izan da, Madrilen aldetik joera hori beti izan da, ez aukera izan duten guztian, esan deguna, ez bakarrik gure estatutuan dauden eskumenak ez bete, eta ez guri eman dagokiguna, hori bat, baina dauzkagunet saiatu zentralizatzea eta berriro berreskuratzea. Ez orduan, hori gu behin eta behin kritikatu dugu eta salatu dugu eta jarraituko dugu horretan, ez? Gurea dena gurea da. Pandemia, beste arrazoi bat hori horrela egiteko edo horrela aurrera eramateko, ez? Saiatu dira, ez dut esango ez dut, lortu ez dute lortu, saiatu dira, baina lortu ez. Azken batean, Osakidetzan, erabakiak Osakidetzan hartu dira, ez? Gu beti esan dugu, zenbat eta gertuago eskubena, zenbat eta gertuago kudeak eta emaitzako bea dira. Orduan, eta lehendakaria behin da berriz esan du, ez? Ez da behar, etzan behar, ez? Eginda nantzako etzan behar egoera, alarma egoera hori eta eszepzio horiek aitortzea, ze azkenian daukagun araudi ordinario arruntarekin berdin-berdin ingo genitun gauzak, ez? Eta ondo ingo ziren. Beraz, bai, aukera dut emakoitzen saiatzen dira, baina horregatik eskatzen dugu, ez? Errespeto bat, horregatik eskatzen dugu, ez gehi inor baino gehiago, baina gutxiago, ez? Orduan parekotasun hori eskatzen dugu, ez? Eta gaina guk hemen gaude herri hau aurrera ateratzeko eta herri honen nahiak aurrera ateratzeko, ez? Orduan, eta badakigu hemen gure kudeak eta askoz hobea izango dela Madriletik edo beste inundik datorrena baino. Orduan, hori borrokatuko dugu orain eta beti. Akordioak aipatu dituzu, ez dago kristalezko bola magikorik, baina itxura guztien arabera igandetik aurrera eratu daiteken legebiltzarra, behar bada inoizko legebiltzarrik abertzale edo soberanistena izango da. Baina, aldi berean, inoiz baino urrutiago dirudi, EAJ eta EH Bilduren balizko akordio bat. Bueno, abertzaleagoa herri honen erreflejo bat da, ez? Azkenian, legebiltzarrean gaude, herri hau dana eta herri honen gehiengoa abertzalea da. Egia da, EH Bildurekin ez bakarrik, legealdi atzea begiratu besterik ez dago, ez? Baina ez hau, atzea nahi dugun naino, eta bakoitzaren portaerak eta bakoitzaren joerak ikusi eta aztertu bestik ez daude guk. Aurreko legealdian egia da akordiotara iritsi gara beraiekin, akordiotara iritsi gara beste alderdi guztiekin, eta akordio batzuk izan dira ere guztion artean, hau batez, onartu ditagunak. Baina hori esan da, egia da, estatutuaren inguruan printzipioak eta oinarrietara iritsi ginela, baina hortik aurrea ez dau aukerarik izan. Aurrekontuekin oso gertu ibili ginean, baina azkenian ez ziren sartu, ez, aurrekontutara. Pandemiaren kasu honetan edo pandemiaren egoera honetan hasiratikan bere posizioa izan da oposizioarena egitea. Nik uste momentua zan, ez? Elkarrekin eta ondoan jarrita, ez da gure kontu bat, da herriaren kontu bat, ez? Herriaren beharrak, herri hau aurrera atertzeko, eta zenbat eta denak batuago eta denak bide berdinean egon asko zerrezago izango da, baino EH Bilduk ez du opzio hori egin, baizik eta EH Bilduk hartu duen opzioa da oposiziora pasa, oposizio egin, eta egiten den guztia kritikatzea. Gauz bat esaten malima dugu, bera beste bat. Gu beste bat esaten du, bera kontrakoa. Beraz, hor, aukera, akordiotarako aukera gutxi dago. Baina ez da, guk nahi ez dugulako, behai posizionatu direlako bide horretatik kanpo, ez? Eskuza batzutan nik legebiltzarrean ere ikusi dut, ez? Bai, guk nahi dugu zuekin akordioa, baina gero Twitterrak eta gauza guzti horiek, sare sozialak eta denbora guztin egurra ematen. Horrek ez du zer, ez du laguntzen. Benetan nahi balima dugu herri hau aurrera atera, guztien arteko elkarlana, auzolana, bat eginda egon behar dugu. Eta nahi ez duna, bera kanpora geldituko da, eta bera autoeskluituko da, esaten den bezala, ez? Orduan, zailtasunak eduki ditugu, bai. Ez da borondatik izan. Azkena, aurrera behire ere, badaukagu bestelako erronka bat, batetik pandemiak kolpatutako beste sektore bat izan delako, kulturarena, eta kulturarekin batera hizkuntza politiken inguruan galdetu nahiko nizuke. Kultura eta hizkuntza gure
zakit, gure identitatearen seinale nagusienetakoa dira, ez? Ze izango ginateke gu euskaldunak gure euskera eta gure kultura gabe, ez? Ba nahiko gutxi, ez? Orduan, bueno, hori garrantzitsua da, oso garrantzitsua da guretzako, eta landu behar duguna, hizkuntzari dagokionez, bueno, asko izugarri eginda, baina erronka daude, hitzegin egin behar da euskeraz, hitz egiten den baino gehiago, eta egia da pandemia honek asko tapatu dula, asko gutxitu dula hizkuntza, ez berriz, bueno, hori kontutan izanik gertatutakoa, ba berriro indartu beharrean gaude, ez? Eta gure erronketakoa erabileran dago, ezagutza beharrezkoa da, baina ezagutu eta ez erabiltzea hori galtzea da, ez orduan guk bueno, erabilde behar dugu, eta euskaldunok ez euskaldun berriak, ez denok, euskaldun zaharrak, euskaldun berriak, dakigun guztiak euskera maitatzen dugu, eta euskera hor kontu gehiago eki behar dugu, eta gehiago, indar gehiago jarri behar dugu, ez da, bakoitzanetik hasita, ez? Eta kultura, ba, bueno, ikusi dugu kulturak ze laguntasuna eman digun pandemia egoera honetan, ez? Hor egon da kultura, eguna, bueno, arintzen, laguntzen, eta orain guri tokatzen zaigu, ez? Sormena, lagundu, inbertsioa egin, laguntzak eman, eta kontsumitu, ez? Bereziki kontsumitu aldegulako, dagoelako, aukera dagolako, eta gainezga damutuko, ez? Oso egokia da, bakoitzantzat ere, bakoitzan satisfazio konsumitzea kultura, asko ikasten da kulturatikan. Ba, gomendio, eta usunarketa horiekin geratzen gara, bakartxote jeria, mi esker. Zuei, eskerrik asko. Eta ikusentzulei, gogoratu, ustaiaren 12an igandean Arrastiko 7erdietatik aurrera saio berezia osatuko dugula hauteskunde gauak ematen duen guztiarekin, eta bitartean informazio guztia gurean gaur albistegietan eta hirubikoitza11.eus webgunean. Gure partetik besterik ez, eta on pasa.